hementxe joango gara Andaluziara eta Zeutara, eta gure asmoa da beti aurreko kara honetan bezala alde batetik salatzea Europak dituen nolabait migrazio politikak eta mugetan egiten diren nolabait zapalkuntzak, ez? Orduan, bueno, berriro ere itzultzen gara hegoaldeko mugara, egon ginen aurreko duela bi urte egon ginen Melillan eta salatu genuen bertan zegoen egoera, salatuko dugu ere bai Mediterraneoan, nolabait muga horretan nola hiltzen diren pertsonak Europara etorri nahi dutelako eta gero ere ezagutzea bertan dauden arazoak, ez? Eta gainera bertan burrukatzen ari diren pertsonekin bat egitera gure animoa eta gure nolabait elkartasuna ere adieraztea hor bertan daudenei eta ezagutzera ere bai beste pertsona batzuk eta beste mugimendu batzuek egiten duten lana nolabait pertsonak, etortzen diren pertsonak, gure Europara etortzen diren pertsonak harrera nola egiten den, nola egin behar den eta bueno, pues nolabait Europa mailan esateko ongi etorri refusiatuak, ongi etorri pertsona migratzaileak, ongi etorri guztiak, ez nahi duten guztiak. Ez bakarrik mugetan gertatzen dena, ez? Jendeak ezin dela hiltzen ari dela Europara etortzen denean bidai horretan baizik eta gero etortzen direnean ere ze arazoak topatzen diren eta gero adibidez Andaluzia goaz eta pasako gara Huelvatik, Huelvako zelaian, Marrubi zelaietan ze egoera dagoen ere hori, bueno, pues ikustarazi, nolabait ere bagoa salatzera eta ikustaraztea, ez? Eta bueno, testimonioak hartuko ditugu.